Ekonomia sustatzeko diputatuak Imanol Pradalesek jakinarazi du Bizkaia finkatu egin dela 2012ko lehen seilekoan, Euskal Autonomia Erkidegoko turismoaren motor moduan eta Kantauriar erlaitzan gunerik erakargarrienekoa dela berretsi duela. Izan ere, turisten sarreren kopuruan hasi den lurralde bakarra da eta laber gehien hasi dena ostatu gauetan. Hiloetan Bizkaian bidaiarien 500.000 sarrera gertatu dira eta horrek esan nahi du 2011ko aldi berean baino 0,4 gehiago izan direla. Estatuko turismoari dagokionez 1,8ko jaitsera gertatu da, baina hazi egin da 5,6 atzerritarren turismoa. Bilbo da turisten sarreren 100korik handiena duena, 3,5. Dena den Bizkaia osoan gore egin du jasotzen ditugun bidaiarien kopuruak. Ostatu gaben arloan ere horiek gore egin dute, guztira 125.000 erregistratu dira, eta horrek esan nahi du, hazkuntza 2,1koa izan dela. Halaber, Imanol Pradalesek azaldu du Bizkaiko Foru Aldundiak 800.000 euro eman dituela diru laguntzetan turismoaren arloko 129 proiektu egiteko. Proiektuak bataz beste, sektorea bultzatzeko estrategiaren barruan produktuak sortzeko eta destinoak sustatzeko dira.